Lekaroz herria Baztanen kokatzen da. Herri txikia da, eta herritarrek ez dute bertan geratzeko aukera handiegirik izan. Baserriek ez zuten bizitzeko ematen, eta familia handiak zirenez, kanpora atera behar izan zuten. Lekarozko etxe bat da Ortiborroa, eta Mantxik eta Bautistak 14 seme-alaba izan zituzten. Maritxu, Andres, Bautista, Conchita, Peñan, Manuel, Paco, Charito, Pasita, Miguel, Antero, Luis Mari, Martín José eta Gloria. Andres zen anai arbetatik zaharrena, eta anai zaharrenetik gaztenera 25 urteko aldea zutenez, ziur ez zuten elkarrekin aunitz denbora pasa. 14 seme-alaba hauetatik 5 seme Ameriketara hartzen joan ziren. Andres, Peñan edo Fernando, Paco, Miguel eta Antero. Andres Lekarozko Ester Meokirekin ezkondu zen eta 3 seme-alaba izan dituzte. Endi, Kati eta Joni. Fernando Ibonekin ezkondu zen. Hau Ameriketan jaioa da, baina jatorri euskalduna du. Fernandok ingelesez baino lehenago ikasi zuen eskuaraz Ibonek. 3 seme-alaba izan dituzte. Redi, Joi eta Teresa. Paco Iruritako Maria Luisarekin ezkondu zen eta 3 seme-alaba izan dituzte. Franki, Luis eta Julia. Miguelen emazteak ere Ibon izena du, eta hauek 4 alaba izan dituzte. Susi, Tracy, Niki eta Krisi. Antero Azpeitiko Lurdesekin ezkondu zen, eta Teddy eta Michelle izan dituzte. 5 anai hauetatik 2 bertan hil ziren. Andres, anaietatik zaharrena, eta Antero. Gaur egun lanean jarraitzen dute Paco, Miguel eta Peñanek. Denak hartzain etorri ziren Ameriketara eta lan berarekin jarraitu dute, baina bertzealdean, izan ere, bere ardiak baitituzte, bere negozioa. Iturriria anaientzako lanean aritu dire aunitz euskaldun, eta horietako bat da aurreko erreportajean ikusi zenuten Jose Mari Torres elbetearra. 20 urte dire Ameriketara etorri zela, eta orain baratzeak egiten aritzen da. Guk Iturriria eta Rekin topo egin dugu Bakersfieldeko euskal bestan. Nola ez, hainbertze izan da. Entzuna genuen pisu handia zutela hango euskaldunen artean. Eta hori ikusi dugu Euskal Etxeko zuzendaritza batzordean. 14 kidetatik 4 Iturriria dira. Joi, Lourdes, Franki eta Lui. Franki da lehendakaria, Lui lehendakari ordea eta Lourdes diruzaina. 5 anai, 15 lehengusu, eta auskalo zenbat lehengusu txiki ez ote dauden Bakersfielden.